don't you check it out. Dance to the beat of a living dead. Lucy dead, stay away from bed. Right balance, should have come running to you. If you know you got the feel, so my baby, let's cool out of here. Right balance, should have come running to you. Right balance got a magic touch. Right balance. Hasieran kurban ondo, hande ondo, han ikusi erori indala norbait eta gero hor ja oso ondo. Asko entrenatu jaztu etortzeko? Beno bai, nahikoa bai. Ondo baina gogorra, atzekoan kontra ezin nun, baina azkeneako ondo. Bueno, bukaeran behar nekatzen hasia eta aprobetxatu pixkat azkatxo azteko. Voltaka ondo ibilbea eta kurbak ondo hartu ditut. Elizati berakon dago la pixka karretera guztita eta Gerrizeko arrazion. Hemen aurreaka, gero hor zen kurba. lasaia. Bueno, segun zein dagoen korrikaria. Eta dago han erreka ondo ontina dago labainkorra eta kontu behar da. Ze irristakorra da. Nik zaila. Hasieran azkarra segia eta... Ni, eske, neu korrikata ikusten nun. Lehenengotako zigoaztenak ez zuela aguantatuko inbeste horren. Hasieran fuerte hasi da, gero pixka nekatzen, baina aguantatzen bukatu arte aguantatzen. Ibidea hona, baina bigurua dauzka hor peligroso pixkat irizatu bena, baina xoa pasada ondo. Erresa hasieran fuerte hasi nahi, ja segirin ritmo igualen eta bukatu arte. Aurren lasterketen ostean helduen txanda iritsi zen Berrobiran. Berrobire izenarekin lehenengo aldia, baina Berrobiko krosa dagoeneko 13. edizioa bete zuen larun batean. Larun bateko krosaren berri izateko hemen dugu, antolakuntzako kide Ibai Madina, ongi etorri. Bai berdin. 57 parte hartzaile izan ziren larun bateko kros horretan, iazkoa baino pixkat gutxiago, nola baloratzen du antolakuntzak hori? Bueno, euraldian arabera aldatzen da parte hartzaile kopurua, ez dut uste beste gora berarik egoten denik, eta bueno, hola tokatu da, eta nik uste nahikoa dela. Hortxe erterako irudiak ikusten ditugu, ibilbidea aipatu behar denera 7 kilometro terdi osatu behar direla Berrobiko krosean, eta 7 kilometro terdi horiek osatzeko, kilometro terdiko itzuliari 5 biraman behar zaizkio. Zer zaborre dauzka ibilbide honek? Ibilbide gora beratxua baino zirkuituak bizatitan banatuko nuke, aurrena gorantz joera dauken erdi bat eta gero beste berantzko dauken beste pusketa. Parte hartzaileek ibilbide gogorra aipatu zuten lasterketa amaieran, Baltezero gorako zati hori luze egite omen da. Bai, eta hasieran gainea aldapa pixka dago, eta lehenengo bueltan ez, bigarrengoan ere ez, baino ja behin 3. bueltatik aurrera jendea sufritzen hasten da pixkat.
antolakuntza lanari dagokionean, Berrobin herritarrak aritzen zarete krosa antolatzen, zelan eskatzen du krosa antolatzeak? Aurretik juntatzea 3 lagun gauzak erosi pixkat bakoitzaren bere lana zehazteko, eta egunean bertan 15-20 lagun elkartzen gara, krosa baino 3 ordu lehenago edo horrela, eta karreterako mozketa prestatu, abituaimentoak, apuntatzeko lekua, hori martxan jarri eta karrera martxan jartzen dugu. Lasterketa hasieran 6 lagun jarri ziren lasterketa buru horretan, eta 3. itzulian 6ko taldetxo hori txikitzen joan zen, 3 geratu ziren, eta azkeneko itzulian erabaki zen lasterketa. Lasterketa bizi izan zen, ikusteko politia. Txomin Marañon etorri zen, horrek ikusten da fuerte etorri zala, fuerte hasi izan, 3 lagun juntzien aurretik, besteak ezin izan zuten jarraitu, eta gero 3 artean sprint politia egon zen. Sailkapeni dagokionean, Txomin Marañon Durangarra izan zen lehenengo, 23 minutu eta 29 segunduko denbora egin zuen, Unai Hernandez izan zen bigarrena, honek 23 minutu eta 54 segundu behar izan zituen, eta 3. Ibon San Miguel, honek 24 minutu eta 3 segundu. Emakumezkoei dagokionean, Araz Rodriguez izan zen azkarren, 27 minutu eta 28 segundu behar izan zituen honek, eta Lourdes Kolomo bigarren, honek 28 minutu eta 30 segunduko denbora egin zuen. Sailkapenetan horiek azkarrenak izan ziren, baina aipatu behar herritarrak ere, berrobiarrak ere atera zirela krosean. Denera 11 herritar atera ziren, eta gero denon artean argazkia atera ondoren afariko eskor bat egin genuen denok. Eguraldia ikusteko desatsegina izan zen, euria egin zuen, baina lasterketarako aproposa izan zen. Korrika egiteko eguraldia aproposa. Parte hartzaileak aipatu ditugu 11 herritarrak, baina Bizkaitik ere, Durangotik ere, 2 etorri ziren, denera beste bizkaitar batzuk ere bai, aipatu behar da, Berrobiko krosa txiki izanagatik, herri txiki izanagatik, jendea leku askotatik etortzen dela. Bai, beste inguruan ez zegoen beste krosik eta horrek ere lagundu egiten du. Egia da, hurrengo egunean Donostiako maratoia dela eta jendea horrek pixka bat atzeratu egiten duela, baina larunbata izaki eta larunbata arratsaldea pasatzeko plan politia izan lehike. Ume lasterketara ikusi dugu, ume lasterketa bultzatuta ere jende asko joaten da umeak ikustera, eta esan behar krosaren inguruan giro edarra sortzen dela Berrobin. Bai, arratsalde politia gelditzen da, jendea ikusten eta animatzen oso gustura gauten da, eta korrika egiten nahi duen herritarrentzako ere aukera polita da. 13. edizioa aipatu dugu, ze bilakera izan du cross honek lehenengo ediziotik ona? Lehenengo edizioak herriko festan inguruan egiten ziren, zehazki igandean, herriko festatako igandean, baina beti herriko jendea ateratzeko eta festa direla eta gutxi ateratzen ziren, eta Berrobiko San Andres patroia dela aprobetxatuz, aitzaki bezala hartuta, azaroan bukaera honta aldatu zen. Jende parte hartzaile kopurua egia esan jetxe egin da, abuztuan maratoia dela eta jende gutxiago etortzen da orain, abuztuan jende gehiago etortzen zen, baina herritarren parte hartze kopurua behintzat zeo zerrigo egin da. Bai, hauxe da, larunbateko crossak eman zuena, eskerrik asko laburpena egitera etortzagatik, eta beste bat arte. Bale, mil esker. Oso gusture, torri nasona ja datorren hastien cross temporada hasten dolako eta preparazio moden da hasieran urten gara 4-6 pertsona. Da, bueno, nahiko ritmo ona hasteko, ondo berotzeko, gero ja geratu gara 3, Durango bat bai, niga zibiltan entrenan ta. Da, bueno, gero erabaki azken 2 bueltan erritmo aldatxie, da geratu naz Unai Hernandez egaz, gero amairan azken bueltan beste erritmo aldaketa tindu eta albakarrik lortzi eskapau da oso gustora indakuaz.
oso polita, herri txiki bateko ibilbide proposa, kurba asko aldatxa gora bera oso polita izen da, oso divertigarria. Ondo dago, horrela jende gehiago animatzen da oso ondo egiten da lasterketa. Gainera, jenti doble dozin asko animetotxu edo hori asko eskertzen da bebai. Ni entrenatxe David García da berak zeusten bengo hastien kompetituen bina bala, eta lasterketa topot berrobin, da oso interesgarri dut diate, eta honero bakite torti. Oso seguraldi ona, temperatura egokia, da, ikusten moden kamisetagaz oso ondo. Durangotik gara ni eta Ander hilera beste mutil gazte bat kamiseta naranjagaz, da gero Ibon lekeituko da, baina Durangoko talde baten dau, da horrek etorri gara. Bai, ondo da, azkenen bigarrena giltzen bazea, podiunoa egoten bazea, ondo pozik egon bazea, baina, ni beti irabaztea nahi dut, eta, pentsatzen du irabazi bat nola, baina azkenen lasterketa gogorra egiten da, eta, sobra egin zait azkeneko kilometroa. Pixka motzagoa izatea edo ez egin gogorra. Azkenen, eske 5 buelta die, eta aldapatxo hori min asko egiten du, eta, 6 kilometro izango bat ziren, hobeto niretzako. Ni orain pixka desmotibatu nagoen, eta, cross bat neukan bihar, baina, hobet pixka burua beste baten neukan, eta esan de, etortzen izanea berrobira, eta ea zen muzateatzen den. Oso gustora, lehenengo aldia nera etorri naizena, eta, naiz eta euria egin, gustora. Bai, printzipioz bai. Hasieran atera gara Lurdez eta biok elkarrekin, eta gero egin dut aldaketa txiki bat, eta ikusi ja erreza zegoela eta gero lasaitu egin naiz. Gogorra ez, baino bustita zegoenez, leku batzuetan irristatzeko arriskoa bazegoen. Gutxi entrenatzen nahi naiz, eta neukan gogoa zer horrela pixka bat kalitatezkoa egiteko, eta ikusi nuen lasterketa mentzegoela, eta animatu naiz lehenengo aldiz.